Grabatzen ari garen unean gaueko 11:11 diren honetan, Elordik eta Rezustak Peña eta Albizuren aurka jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 11. jardunaldiko lehen partidaren analisia egingo dugu. Hendaiako Daniel Ugarte pilotalekuan izan da norgehiagoka, eta beste behin ere iparraldera eraman duten jaialdi honek sekulako erantzuna izan du publikoaren aldetik. Garaipena Peña eta Albizurentzat izan da 22-13ko emaitzarekin, baina gogoratuko dugu lehenik eta behin, lehengo astean, Elordik eta Rezustak Peio Etxeberria eta Zabaletari Mungian irabazi egin zietela, eta Peñak eta Albizuk ere Laso eta Arangureni Durangon irabazi egin zietela. Beraz, bi bikoteak dinamika oso positiboan iritsi dira, baina egia da batez ere Peña eta Albizurentzat garaipen oso garrantzitsua zela, batetik noski tantoa beraxa irabaziko zieketelako bai Elordi eta bai Rezustari, eta beste aldetik berriz euren aurretik ipiniko zirakeelako sailkapenean, kasu honetan 5. postuan. Norgehiagoka hasieran Peña ikeragarri ongi hasi da. Frontoi oso zaila da jokatzeko Hendaiako Daniel Ugarte, baina Peñak benetan sekulako etekina atera dio lur bizi horri hasieratik. Sekulako bizitasunarekin mugitu du pilota, esango nuke gainera beste eta baino gehixeago ere luzatu duela Tolosarrak, eta errematean ere fin ikusi dugu. Gerora ordea pixka bat txakalaldia izan dute, eta hori Elordik eta Rezustak baliatu dute, baina gaurkoan inondik inora ere ez dugu Peña Rezusta onena ikusi. Oso makal aritu da, atzeko kuadro horietan ezin dominatu, ezin agindu, eta gainera pilota batzuk ere galdu ditu, eta behar bada ez dago txapelketa hasiera horretan zuen freskotasun horretan. Gerora ordean, norgehiagokak aurrera jarraitu duen enean, 9 eta 7 ipini dira aurretik, baina gero bikoteak 9 joan dira, eta 11 arte hor alde handirikan ez zegoen. Elordi errematean ere fin hasi da, Elordirentzat ere bagenekien, bi aurrelarientzat errematerako eta frontoi garrantzitsua izan zitekeela gaurkoa, etekina ateratzen balimazioten minikeragarria egingo zutela biek ala biek. Gaurkoan Elordik partida hasieran egin du, baina Peñak norgehiagoka osoan zehar 12 eta 11 aurreratu dira alde ezin estuagoarekin, baina gerora ordea izen bat besterik ezin da aipatu norgehiagokaren inguruan, eta izen hori Jon Ander Peñarena da. Erakustaldia eman du, bigarren lehen zatian ere asko jokatu du, baina behar bada pilota batzuk ere galdu ditu. Bigarren zatian ordea erregular aritu da, eta gainera 4 errematea amaitu ditu, horrez gain moztuta ere beste tantu bat egin du, eta geratzen zitzaizkien 11 tantoetatik 5 Jon Ander Peñak egindakoak izan dira. Benetan bigarren zatian erakustaldia eman du, Rezustak ezin izan dio kendu, eta kentzen zionean ere Albizu oso ongi aritu da gaurkoan, eskutako minoriek erabat aztuta, lehengoan Durangon asko jokatu zuen, gaurkoan ere Hendaian asko jokatu du, eta naiz eta dominatzen zuen Jon Ander Peñari aurrean aukera uzten bazion, horrek ez zuen inondik inora barkatzen. Erakustaldia eman du esan bezala bigarren zatian Peñak, eta hori oso garrantzitsua izan da bikote urdinarentzat, ezinbestekoa. 20 eta 13 ere aurreratu dira, hau da, azken 11 tantoak iaia erreskan egin dituzte esan bezala Jon Ander Peñaren eraginez. Honen bestez, sailkapenean Elordi eta Rezusta 6. postura jaitsi dira, eta Peñak eta Albizuk 5. puntua lortuta, Elordi eta Rezusta 5 punturekin geratu dira ere, eta Peña eta Albizuk gaur 5. garaipena eskuratuta 5. postura igo dira. Oraindik ere 3 jardunaldi jokatzeke dauzkatenean. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.